Gure garaian. Kaixo eta ongi etorri Klakek prestatuen podcast berrira, gure garaian. Eta, gure buruak aurkeztu gaitugu lehenik. Nire alboan daukat Julu, 21 urteko gaztea. Eta nongoa zara Julu? Araiakoa. Baina jatorriz berria. Eta hori litzateke hasiera berri bat. Ez broma zen. Araiakoa, eta... Zerbait gehiago? Nik nire alboan Julene dut, algorta edo getxokoa, ez dakigu ez daukagu oso argi, bera ekarrituko digu. Julene 21 urte, getxokoa, eta Gasteizen ikasten duena. Bai. Eta bukatzeko nire parean daukagu Jone, Galdakaukoa. Ointze bertan dabil ikasten Euskal Filo, eta hori oso maja. Supongo. Apur bat jazteko, ze fruta sentitzen zarete gaur? Ziko naiz ni? Bale. Ni sentitzen naiz gaur platano bat. Baina platano potxo bat. Potxo bat, rollo, azala superbeltza, ni bezalakoa. Beltza. Eta irekitzu guzunean dituena, zati potxo batzuk, baina dagoena ona. Gainera platana beti sartzen da ondo. Ni ez asko gustatzen, baina sartzen da ondo beti. Así que platano potxo bat. Nik sandia bat esan dut, porque ez da que me comía el mundo, ez? Eta ni sentitzen naiz tomate bat, fruta da. Eta jartzen izlako supergorri eta da lehenengo aldia garratzen duguna. Así que hori jarrenko naiz gorri... Hasierak, ez? Hasierak eta jarriko naiz gorri hainbat alditan. Así que hori, sin más ez egin bromarik horrekin. Bueno. Vale. Well. Ikusiko dugu. Aktualitatea. Euskal Herria. Aurreko astean Inigo Urkulluk eman zuen berria eta data zehaztu zuen hauteskundetarako, eta izango dira apirilaren 21ean, baina bera izango hautagaia izango da Pradales. Eta EH Bilduk aurkeztu du Peio Otxandiano Otxandiako... Konerria. Horren arira eta pre-kanpainaren kartelen arira, Isabel Díaz Ayusok, Madrilgo presidentak, egin du konparaketa tipografiarekin eta etaren anagramarekin. Eta izan da nahiko potentea sareetan eta bastante mofa sortu dira Twitterren eta Instan ere bai. Honi guztiare gehituz, Tolosan gertatu dena gogoratu nahi dugu, karga polizialen arira gazte bat zauritu zuten, eta jakin dugu duela gutxi ez dela bakarra izan. Azken asteetan aurkeztu da Bizkarsoro pelikula, Ipar Euskal Herrian ekoiztu den lehenengo pelikula luzea, eta ere Negurbilak Jon Elazpiur protagonista duena, así que joan zinemetara. Eta ja bukatzeko, eta ez dut sartuko txapa gehiagorik, botako ditut hainbat plan udaberri honetarako, direla Gazteon eskutik, izango dela Leson, noiz? Martxoak 29, 30, 31. Eta, oraindik dago aukera libertimenduetara eta maskaradetara joateko. Eta nik uste listo. Bai. Azkar ibili sarrerekin eta autobusetan apuntatzen Gazteon eskutik eta. Eta animotzandekin. Gure garaian. Hasierak. Gaurko gai nagusia dira hasierak, lehenengo saioa, zein hasiera gustatzen zaizkizuen. Zer da hasiera bat? Lehen egon gara horren inguruan ez da baidatzen eta... Eske adibidez niri gustatzen zaizkit abestien hasierak. Egiten dit, abestia gustatuko zait hasieraren arabera. Egia da. Bai, hasiera ona balin bada, abestia gustatuko zait. Bai. Eta engantzatuko nau. Hasierak engantzatzen daude abesti batzuk
bakarrik dituztenak onak hasierak, eta gero gainerakoa ez da inona. Baina disfrutatzen duzu hasiera. Edo ez. Igual da tipo, entzun hasiera. Eta jazta. Tipo, zoazenean kotxean lagun batekin eta zoazenean de kopiloto eta jarri behar duzunean musika, rollo DJ. Eta da, entzuna besteren hasiera, eta gero da, bueno, aldatukot, bale? Ordan da, tipo, hasiera, rollo klabea, baina abesteak esatu ben gainerakoa da, rollo. Baina guztiarekin gertatzen da, hasierak izan daitezke, eta gero, Bai. Justu. Nire gustatzen zaizkit liburuen hasierak. Naiz eta hasieran izan txapa, eske txaparren barruan daude gauza oso interesgarriak. Nire palo. Ustez bai, eta gainera, liburua denean berria eta irekitzu duzunean eta usaintzu duzunean da. Bale, baina... Dator hasiera on bat. Baina eske hori da hasiera liburuarena edo liburu bat irakurtzen hasten zaren hasiera hori. Biak. Porque, claro, esan duzu, erosiko ditut liburu hauek Durango azokan. Erosiko ditut hauek, eta gero gelditzen dira, hautsa hartzen, pues, apalean. Puede ser. Bai, edo motxilan. Edo motxilan. Gaur irakurri dut fijo autobusean. El autobusera eta txista. Baina, bueno. A ver, está Twitter musika. Total. Hasiera. Liburuen hasierak, pues bueno, badaude batzuk direnak, bai, deskriptiboak, eske legela usartzen zar, ez dakiz zer, horiek dira mierda bat. Ze zaitu zen gantzetzen eta zara heltzen ez da erdira. Ez nago batuz. Bueno. Pues ya está. Pues ya está. O sea, sin más. Eta egunen hasiera, super, Nire gustatzen zait. Depende. Egunen hasiera, Depende. Astean zehar ez. Niri bai. Ez que azte burutan me bai da rollo... Baina lehen esan duzuena, no? Hasiera, maiera bat, no? Osea, doaz lotuta, aurreko eguna amaitu da, berri bat hasiko da. Ez que egunen hasiera da... Egunero berdina. Total. No, osea, sin positivismos. Bueno, eguna... Osea, batez ere, rutinan sartuta gaudenean. Igual, claro. Daukazu beste ilusio bat, ez? Rollo, oporretan zoaz, jaien hasiera... dituen gaur, 40, 40, goazan aldaketa klimatikoa, amortx. Aldaketa klimatikoa, amortx. Ez da existitzen. Aldaketa klimatikoa. Osea, ze ondo Euskal Herrian egitea kristalanko beroa. Mito baten hasiera. Baina hori ez da existitzen, ez? Egunen hasiera ez. Uste ez da zaiena. Eta maiera bai, ezken ni esnatzen naiz, eta ja nago pentsatzen egunaren bukaeran, rollo, elkasean etxera, eta sartzen naizenean oean, mitik ez sartzen zenean oean, eta ni azten ezoik onan, rollo, ondo, tipo, orain bai, eguna bukatu da, orain bai. En plan, mi día empieza aquí. Bai, eske da, entzun alarma eta da, rollo, gaur entzun naiz gaueko 10:00. Bai. Eski ez nago prest. Ja. Orduan, egunen hasiera da. Azten diren alarmarekin fatal. Baina azten bazara alarma gabe, sartu delako eguzkia lehiotik, gelditu alzarela gehiago ean. Hori da romantizar apur bat aldaketa klimatikoa. Ez eguzkia sartzen denean, da otsaia eta batean argizpian... Romantizar el cambio climático. Ez. Baina, eske egunen hasiera. A ber, egunen hasiera... Edo pira egiten duzunean. Gozatu duzunean, egite dituzunean, tostadak, aguakatearekin, un poco de potasio, eta... Baina aguakatea hemen, Julene, ziur. Hemen non? Euskal Herrian. Zer? Arizaritzo egiten nire... Gainera, orain nagoela nire momentu super homesick batean. Homesick, ezke badakizue, jatorrizko herria eta hori dena. Ai, bueno. Hasierak. Hori bai izan zen hasiera bat. Hartu nuenean kaiuko bat, ez? Hasiera. Bai. Jendearen ustetan, bai. Bueno, zer gehiago hasierekin? A ber, beste hasiera batzuk dira, baina serioago. Urte hasierak. Urte hasiera edo ikasturte hasiera. Ja. Urte hasiera edo ikasturte. Eske, ni ustez urteak ditu bi hasiera. Urte hasiera eta ikasturte hasiera, ez? Urte hasiera da rollo, bueno, a ber, ni ez bereziki, baina normalean jendea
azten da, supermoti, ez, tipo, urtarria, aurten utziko diete erretzari, ez dakiz zer, pista badakigo ez dela gertatuko. Baina, oie, motivazio bat, oso ondo, horretan ez nahi sartuko. Baina, eskine, ustez da, askoz gogorragoa, bigarren hasiera hori ez, ikasturte hasiera, rollo, iraia heldu da, zatoz udatik, egoten zara urte osoa udaren zain, heltzen da iraia, eta da, rollo. Bai. Ez. Orduan, nire ustez hori da, hasiera txarrena. Bueno, urtarria bebe da oso txarra. Bai, azterketak. Totalmente. Osea, esan duzu, eta Blue Monday, ez dakit existitzen den, baina, seguramente. Seguramente. Blue Monday dira Monday guztiak. Hori da, baina bereziki Blue Monday. Se supone urtean zehar, lehenengo astelena. Bai, urtarrileko lehenengo, edo bigarrena. Ez, azteko, urtarrileko? Bai. Ez dakit, 18, bueno, karo, ez da urtearen arabera. Bueno, Blue Monday. Urteko egun tristena. Bai. Bai. Se supone. Bai. De, oporrak eukin ditut, egon naiz familiarekin, ez da zer. Ja. Ba, nik sinistut pila bat horretan, nik nahi superstiziosa. En plan, egunero irakurtze dut, zelan da, horoskopoa, Esperanza Gracia, vale? Eta egia da, hasieran entzuten, osea, irakurtzen nuela egunaren... Leme la mano. Te doy la mano. Baina hasieran bai irakurtzen nuela horoskopoa, rollo, esnatu eta goazen irakurtzera horoskopoa, rollo, aber baldintzatzen duen apur bat nire eguna. Gero konturatu nintzen, ez, holan ez. Orduan, irakurtzen dut orain, normalean, eguerdian edo batzuetan bai gauean. Egia da, bete da! Eta holan da. Dago horoskopoa dela bakarrik aste hasieran dela, ez da norena den. Horoskopo negro, seguro. Seguro. Ez, da en plan, daude lau estot, dira, edo cerda, edo bicornio, edo zorra, edo... Cerda, bicornio, zorra, edo... Nola? Bueno, eta beste bat, eta sin más, hitz egiten du más informal del horóscopo, eta ez beste el dinero, no sé qué... Ya, en el amor hoy te irá... Ez, da en plan, da gehiago, no le pongas los cuernos... Ja. Es que nire aurrekoan irakurri zidaten horoskopoa eta esaten zuten. Bueno, básicamente, esan zidaten. Tú sabes salir de esta, da esan nuen. Horoskopo. O sea, horoskopa da, apur bat, al dios al que le rezo. Pues, txibatu dit Andrea dela Bruce Willisen horoskopoa, así que bilatu gero instan, porque dago oso guapo. Oki. Zorra, bicornio, cerda eta ez dakit bestea. Nik ez ditut irakurtzen. Eta beltza. Eta adibidez. Baina dago oso guapo. Eta daukat lagun bat bidaltzen duena domeketan, en plan, bitu atera da horoskopoa. Ez batiko domeketan. En plan, azteko ja, oza, gauean, domeka gauean, irakurtzen duzu igual aztelengo izan, azte guztirako. Baina, sin más. Astearen hasiera. Ja. Vale. Astelena de horoskopo. Ez que esperantzak beti egotzen du 12 aurrera. Esperantza. Señora bat. Eta gainera, direnean zure urteak da, bueno, muchas felicidades, hoy que el astro te ayude a... Eta da tipo, nire urteetan, eski nahi dut hori. Esperantza graziaren. Iruditzen zoi super turbio. Zergatik. Tipa hori. Bai, egia da, baina, bueno. Baina sinisten dugu horretan. Bueno, bai. Nik ez. Hashtag Tauro. Géminis. Hashtag. Oh! Bueno, hori beste batera kutziko dugu. Zara Leo? Abuztuak 14, Leo, ni Claro. Leo naiz. Ni Tauro. Eta zu? Géminis. Ez Géminisak dira... Bueno, ez. Ja, bale. Bueno, jarrituko dugu Bai, hasierekin. Ere daude, hasiera batzuk direla, pues, azkenean etapa batetik bestera aldatzen duzunean, ez? Bai, ikasketetan, da igual. Eta, nik nahi dut hitz egin, inposatzen digutenean DBH-en edo aukeratzea ja, hortik aurrera zer nahi duzun egin. Osea, jakingo bazenu bezala, zer nahi duzun izan, 30 urterekin, pues ez dakit. Osea, nik plantatzen naiz, 15 urterekin pandemia erdian, eta esaten didazu egin behar duela matrikula bat, batxillergo baterako, gero egiteko karrera bat, pues eske ez dakit. Osea, nago etxean entzerratuta, osea, ez dakit irtengo garen, orduan, ba, ez. Ja. Ez dakit zer izango den nitaz hemendik aurrera. Ja.
nik etapekin daukat trauma bat. Bigarren batxillergoa genuelako etxean konfinatuta, orduan joan ginen unira jarraian. Osea, etapa horretatik unira salto egin genuen tarte horretan, ezelako egon, tipo, etapa horren bukaera bat, eta etapa horren hasiera bat como tal. Bueno, ni nengoen konfinatuta nire familiarekin, orduan lagun batek egin behar izan zian matrikula, orduan ez nuen ezagutzen unia, joan nintzen unira bakarrik, ez nuen inorra ezagutzen, orduan izan zen rollo. Ze ondo, egitera lagunak pista, ez nuen lagunik egin bigarren lauiek. Baina eske maskariak ez zuen lagundu. Egia da. Maskariak ez zuen lagundu. De hecho, hasiera bat ere da maskariak kendu genituenean klasean. Totalmente, jarri eta kendu genituenean. Porque hasieran inork ez zuen jantzinen maskarilla, baina gero bukaera. Baina gero inork ez zuen kendu nahi. Claro, eta niko horatzen dut kendu genituenean. Ez que zen rollo. Joan klasera eta egotea irakasle bat maskarillekin eta tipo, pues yo que sé, artea botilla, edatea aura eta... Zela korpegia bat. Ikusten aldatu daiteke pertsona bat horren beste. Total. Eta gainera maskarilla kendu genuen, literalmente, egun batetik bestera, unien. Bai, totalmente. Egun batetik bestera, no? Itzuli ginen udaberriko ekimenetik eta kendu genuen zuzenean. Nigo horatzen dut klasera iritsi eta batean, Osa, zure klasekideak lagunak ez direnen aurpegiak ikusi ezir. Bueno. Eta zu nor zara. Total. Saharakoa. Araian errefusiatua. Eta etapekin, ja, bai. Ez que niretzat igual etapak ere ikasketetan oinarritzen dira, no? Bai, apur bat. Osa, LH, pues sin más... LH ez da konturatzen, no? Claro. Osa, bueno, ez dakit. Guk aldatzen genuen ikastetxez. LH-tik, DBH-ra? Bai. Guk araian LH eta gero DBH egiten genuen alboko herrian. Eta hor bai egia zen, egia da egiten genuera. Para mort, ez que gelan bazinete 8 pertsona eta... 11, mi defensa. 11, barkatu. Bai, eta jaten zinen pinan, eta banatzen gintuzten, porque, claro, 3 klase eta zeunden, pues, 2 pertsona. Eta naro jaten zineten gero? Agurainera. No, vale, claro. Eta ez genukan harreman oso hon agurainekin. Orain bai. Ni pertsonalki bai. Ez que ni, osa, eukin nuen sorte hori ikastolera izatearen nago. Eta... Trago largo. Batxillergoa egiten duzuelako horrez. Ez, batxi ez? Batxi ez. Pues hori beste... Egin nuen DBH arte ikastolan, oza, 0 urtetatik, sartu ninduten haurtzaindegian, eta ez nintzen atera 6 urte bete arte. Bueno, konfinamendua heldu zen arte, bai. Eta gero batxillergoa egin nuen Ibarreko landan. Artistikoa, et baina jendea joan zen ikastolara. Beste ikastola batera, batxillergoa egitera. Ikastolan jarraitzeagatik. Baina, bueno. A ver, normala da, sin más. Etapak. Osea, gero bakoitzak egin du bere bidea, denak jan ziren denak batera, eta horren bakoitzak bukatu bere aldetik. Pues, lo normal. Etapen bukaera. Hori da. Bai, gero ere igual lotzeko, no? Esan duguna maskariak entzun duzunean eta jendearen aurpegi berriak ikusten duzula. Nik ere hasierak lotze ditut lehenengo kontaktuarekin. Osa, rollo, no? Zure buruan galdetzen duzula, tipo, nola aldut egin, pa caer bien, pa encajar aquí, no? Osa, izaten da nire ustez bizitzako momenturik gogorrena, porque gero mundu bezala esaten du, ni nahi supernaturala. Gezurra, porque niko horatzen dut soberan Julu ezagutu nuenean. Izan zen gela itxi batean. Eta, literalmente, bueno, ni superrizilik, holan, bata beste punta. Nire bestaldera begiratzen, bizkarra ematen Julene. Bai, eta, bueno, eta zuri izena Julene, zu, Julu, zenbat urte dituzu, 18 zuk? 18, Selektibitate egingo duzu? Bai, zuk ez. Hori zatzen gure karrizketa, ez da lehenengo gune. Eta jazta. Baina ez, nik esan nahi duena da, gehiago, no, unibertsitatera iristen zarenean, normalean bakarrik zoaz, bueno, igual ezagutzen zuen beste pertsona bat, egingo dena karrera berdina, baina ez da ohikoena. Eta zoaz, eta karo, lagun berriak, dices, ¿qué hago? ¿A qué grupo me uno? ¿A los punkis, a los hippies, a los pijos? ¿A qué hago? A los negros. Que no hay. No existe ese grupo, claro. Orduan, no, baina, osea, uste dut, guztiak egiten dugula, no, hasiera batean damos una imagen ez dela gurea, eta gero bai egia da, que a lo tonto, pues,
nagoia izaten zara zu, baina hasiera batean... Bai, eta usten duzu lehenengo, hasierako taldea igual ez da... Ez da beti, unia bai. bukatzen duzunarekin. Ja. Eta guztiarekin, unian, edo herri berri batean, lan berri batean, Bai. niri gertatu zait lanean, pues lanean hasten zara eta hasiera batean ez zara izango zaren moduan. Porque igual dices, igual no encajo. Ja. Ordan, baina, bueno, iruditzen zait kuriosoa hasiera hori. Oso... Izan daiteke inkluso arriskutsua. Ari zara, no sé, alde batera uzten zure izateko modua enkajatzeko leku batean, que como encajes de esa forma que ez zara, gero mantendu behar duzu forma hori, porque igual, ez dakit. Bai, ari zara bukatzen zure barrua. Eta gero igual ezagutzen zaituztenean benetan. Igual Bueno, positiboa baina da, eske- edo igual oso negatiboa. Claro. Es que igual Baina ez ordu- zaituzte hori inoiz da. ezagutuko. Hori da. Base, zuk erakutziko duzu nahi duzuna. Eta Claro. igual ez ara hiltzen inoiz, izatera zuzaren bezalakoa. Nik hori esan nahi nuen. Agian, forzatzen dugula inbeste, no, enkajatzea talde batean edo laneko lankide batzuekin, Ja. agian sartzen garela en un marrón de locos. Ja. Porque Total. igual, egon barzara 40 urte jende horrekin zu izan gabe, ez da zu. Es un marrón. Eta gero ditzen zara etxera eta, zelan lokartzen Bai. zara gustora? Bueno, Bueno, lokartzen zara. Totalmente. Nik nukan kriston frustrazioa, Ez, beste hasiera bat da, heldu nintzenean pisura gazteizeratu. Hasieran egiten nuen lo supertxartu. Ezelako niroea. Eta hori bai da, hasiera, etapa bat. Bai. hasiera. Bai. Karo, Nik Bilbon, zaratagatik. Ah, claro. ja, justo gure hormak dira oso paperezkoak eta entzutena dena. Total. Tipo, hausokidea, ostulka... Tani, amortx. En plan, sálvame, o sea, sálvame. Misofonía, tengo misofonía. Literal. Me molesta que me... Hausokidea Ez ditut tapoiak, oreja. nik ditut Ia, ia. tapoiak. Nik lehen, ja ez. En plan... Galdu nituen. Joder. Galdu nituen. Baina, bai, tapoiak beharrezkoak dira. Totalmente. Bai, Total. nik batzutan lan egiten dut apoiekin. Bai. Bai. Eta Gaueko lana, ni ostalaritzan. liburutegira joaten naizenetan, porque joaten naiz oso gutxi. Es que liburutegietan... Es que magis. Nola? Ez, baina ez que ezin da, liburutegian ezin da. Eta, bueno, pues ni naiz la petarda jartzen duena musika. Sentitzen dut. Eske sentitzen dut, bai, musika eta igual molestatzen dut. Bueno, egia da, mitik kentzuzunean kasko bat entzuteko, a ver. Vale, ahora entzuten duzu berri rollo, todo bien. Eta autobusean Por si acaso estás escuchando una canción. me la pela. Porque digo, Me la ez, pela. Niri Niri kalean depende bete de musika entzuten. Me la nabil. pela. Ni kalean bete jartzen dut musika oso ona, porque, Oso. obviamente, En plan, tipo Beyoncé eta... videoclip. Imagínate, noizbait urbiltzen zizula pertsona eta, hola, perdón, ¿qué música estás escuchando, Dani? TikTok ikusi Pincho, Single ladies, pincho. Single ladies. Obviamente. No, baina ez duzu jarri inoiz, o sea, a ver, pirritxeta porrotzen diskoak gauza bat, tío. Bai. Baina, epoita itaie. En Bai. plan... Bai, nik ez. Ez. Es que... Buah, pero que te salga... Kaletik musika entzuten. Baina que te salten aleatorio. Es que ni Bai, kaletik de soy la repente. típica que se pone cascos y va de malota. En plan videoclip. Bai, En plan, malota chunga, malota chunga. eta por dentro, vamos a engañarnos. Sí. Epoita itaie. Ai, Literal. Bai, nik hori Total. egiten dut. Total, gainean nina beti super seria eta super rara. Eta nire kasko eta dita, I'm a single lady. Eta nire, Maleta. literal, gainera maletak ematen jo toki bat ani. Oh. Barrutik, karo, kanpotik da rollo. Dakat prisa. Agur. En fin. Ai. Bai, total. Eta gainera jausten zaizkit kaskoak eta ni. En fin. Lo polcho. Y no sé Bai, qué. totalmente. Pero barrutik, da Kaskoak igual. eramaten ditut. Zeintzuk? Handiak Ez nik ere bai. erortzeko. Ez erortzeko zer? Kaskoa, pa que no se suelte. Ja, gehiago da, nik nituen batzuk, baina Bai. ziren biltzak, zure bezalakoak. Nik aurrek argi ditut 3 kasko mota. Kabledunak, kableri gabekoak eta AirPods. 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 Qué moderna. iPhone. Nire ez gizaiz sartzen. Pero bat ere ez. Osa, eraman martitut handiak, bai edo bai. En plan... Vale, oso ondo. Eta zuen ustez zer da hasiera on bat? Edo hasiera txar bat? Au! Kuadro. Au, epic. Epic. Vale. Hasiera on bat edo txar bat. Ya me voy. Zuzara refusiatu haber kontatu zure ongitorri. Ez. Ez. Ez dakit, ona edo txarra, eski... No Ez que nire ustez da, osea, nik ez dakit,
bueno, bai, konstiente naiz ezberdintasunaz, baina hain ezberdinak izan da, ez dut ulertzen oso ondo, zeba biak direna askotan zailak. Hasierak. Edo amaierak. Ja. Porque Zer da hasierak zailago, beti... hasiera edo amaiera bat? Ez que, hori beti galdetzen diot nire buruari. Hasiera bat edo amaiera bat? Biak. Izan ona edo txarra. Biak. Amaiera bat. Nik beti amaiera. Ez que hasiera batek dakar berarekin amaiera bat. Bai, ez que hasiera batek baldintzatzen du asko amaiera. Niretzat amaierak. Amaierak. Zailagoak. Zailagoak. Bai, niretzat ere. Hasierak ez dira inzaiak. Ja, baina ez que, baina zelako amaiera irudikatzu duzue, porque tipo agur bat, edo liburu baten amaiera, pum. Edo zain. Ez que, ojo, liburu baten amaiera ez duzuna nahi bukatu, edo serie baten amaiera, ojo, Barkatu, eta zaudenean zineman palomitekin rollo, azken palomitak, hori bera, ez da, eman, bukatu dituzu pelikula hasi baino lehen. Falta da, ordu erdi, eta falta zaizit lau palomita. Bukatu dituzu. Baina... Bai, baina hori amaiera bada. No, nik orokorrean amaierak esango nuke direla zailagoa. Niretzat ere. Porque, osea, ya está, amaitu da. Hasiera batean oraindik duzu pilo bat deskubritzeko. Claro, eta izan daiteke edo ez, baina amaierak ya está. Amaiera ya está, hor gelditzen da. Amaiera ya está, amortz, igual traumitak. Bueno, ba. Claro. Baina amaitz... Ja. Eta, no sé, amaiera horrek behoi baldintzatzen du asko urrengo hasiera, baldin badago. Claro. Zea amaiera tazari gara. Ez dakit, dragonen amaiera, supongo. Ez, baina hasiera, a ber, hasiera hon bat da, ez dakit. Hasiera hon bat da, esnatzen zarenean, eta joaten zarenean Spotifyra, Arazo bat eta daukazu jartzen esnatzarekin, zunean, bai, asko, bat baino gehiago. Jartzen zunean, aleatorio, en plan, playlist bat aleatorio, eta bestia, lehenengo bestia denean, ona hori da, hasiera hon bat, porque egun hasiko da ondo. Nire ustez. Bai. Da, seguramente da abesti bat, vale, izaten bada abesti bat ez duzuna entzun aspaldi eta dices, buah! Igual bai, baina entzun baduzu mila aldiz aste osoan. Baina ona baldin bada, buah. Ja, baina... Ez que ez nik gainera deskubritzen banean abesti bat orokorrean, da beste hasiera bat. Ez que... Entzuten dut buklean. Hori, nik erretzen ditut. Ja, nire naiteke hiru aste entzuten. Bai. Neiz nekatzen, neiz beltza. Badakizue, esplatazia eta gauza horiek. Oituta. Más uno. Supongo. Bai, niri ere, berdin. Eta maiet, oza, hasiera txar bat, eguna astea dagoenen euritan. Bai, niri euria pilo bat gustatzen zait, tio. Me relaja. Etxean egotea. Eta euria. Eta entzuten duzuna neuria. Bai. Edo aizea. Aizea niri me molesta. Euria eta aizea plan. Niri euria amaitzeko eguna es perfecto. Bai. Eta gainera, edo etxean egoteko. Abesti bat tipo de piano de tin tirin tirit tirit. Hori piano bat. Hori da nire gotzen dizela soprano. Amortz. A ber, niretzat amaiera on bat da, egin duzunean, egunen egin bazenuen guztia, eta joaten zenean... Ez. Ez, porque igual izan da, pues nire listan, ez dakit, joan kafe bat hartzera, bakarrik, eta irakurri. Markatu, eta betetzen duzu. Lista bat egiten duzu. Egin beharrekoekin. Nik egin barko nuke, porque gero azten dut guztia. Egiten duzu, lista bat. Pues nik bai, oza, ber. Broma da. Ez? Oza, es que daukat agenda hor, oza, behar dut agenda, behar dut... Baina agenda nik ez dut jartzen, kafe bat hartuko dut oizean. Ez, baina... Bueno, daukazu buruan, baina... Matrikulatu ez dakiz zer, eskatu hau, egin no seke. Egin behar dut lista bat eta banatzen ditut eginkizunak por días. Igual, egun baten ateratzen naiz lehenago klasetik. Pues egun horretan egin aldut, gauza bat, astelenean ezin dudana egin. Eta orduan, pues banatzen dut horrela. Egiten dut lista bat astean, eta noa gehitzen gauzak lista horretara. Eta gero lista hori jartzen dut, banatzen dut egunetan. Eta noa tatxatzen. Si no, mi cabeza va mal. Ja. Mal, fatal. Ni noa agunak kentzen, oza, tatxatu. Nire bai. Tatxatzen. Edo tatxatzen. Dilo. Pasatzen. Pasatzen. Ez egin barre, bale, abesti hori egin zutela nire espaldeko. Pasatzen. Pasatzen. Bai, ni oso adoz. Baina, norbaitek izan ziren zela txarra. Zer, tatxat. Bai. Egunak? Bai. Está complicada. Pues me da igual, o sea, me la pela. Nik bai. Nik ere bai. Eta de hecho, nik egiten dut Pascal
ostean. Buah, azira hon bat Bastel da, ostean kentzen dut ja eguna. hilabetea, bai. hasten denean, osea, tipo... Astelenarekin. Bai, Astelena apirila bat. eta urtarrila. Buah, bai, perfecto. Hor superrondo. Eso es superrondo. perfecto. Apirilak Osea, bat. Da placer. Astelena. Bai. Es mejor, bai. Bai, Zalantzari gabe. amaiera txar bat da. Tengo ausencias, ¿vale? O sea, gelditzen manez isilik ez desagertatzen. Amaiera txar bat. Amaiera txar bat. Edo on bat. On bat. Itxi Vale. duzunean, itxi beharreko kontu guztiak itxi dituzu eta dena amaitu da. Osea, tipo... ez da gitu. Ja. Osea, jonek esaten zuenaren inguruan, rollo, egun amaitu da eta egin duzu dena, baino orokorrean, no, bizitzaren, osea, Vale. etapa batean egin beharrek, Vale. osea, zenituen gauza guzti horiek egin dituzu, dena ongi itxi duzu, edo itxi duzu eta ja, eta amaitu denean, esa paz mentalde ez dut gestionatu behar ezer gehiago, amaitu eta listo, hori amaiera da, Bai. no? Bai. Osea, jaken duzulako pisu bat, pertsona artean edo, ez dakit. Vale. Eta ona da hasi behar duzunean, eta bat, atzetik ez herri izan gabe. Ja. Alo Boni, hori ez dakit posible den. Bai. Ni jarraitzen dut pentsatzen, ez dut. amaiera txarretan. Nire ere. Bai, jo, seguro posible dela. Ez que amaiera txarra. Utopikoa gara. Bai. Amaiera txarra. Ez que nire Ez que amaiera hongo dira txar asko. bat. Pilo bat. da. Ba, ni... Amaiera txarrak. Osea, minduta amaitzen duzunean. Bai. Osea, esan nire Ja. ustez ja mina sentitzen duzunean zerbaiten gatik amaitu dena edo... Osea, minduta amaitzen duzunean. Niretzat Vale. amaierarik okerrena. Bai. Zalantzari gabe, minduta. Ja. Sako Ez que nagaren. estela. Ja, zesakonak zareten. Eta hasiera txarrak? Tia, eski daukat aste bat, dagoela sakono. Sakontzen. Sakon. Esan dira. Hasiera txarra. Eske. Hasiera txar bat. Mitiko autobusera igotzen zarenean y te caes. Eso es un mal inicio. Es que nire gertatu zitzaidan aurrekoan. Biera batekin aurretik. Julenerekin, bilera batera bidean, zegoen, oso erresa zen. Kate bat, hola, mitik, Kate bat. irekitzek, Oso bai. txikia katean. Bai, bueno, ba, Kate mundu oso guztiak egin zuen txikia. salto, baina antza denez bere herrian hori ez da egiten. Ez dugu saltorik egiten. Gameluetara igotzea asko zarrasagoa da. Hori pasa baino. Vamos, zalantzari gabe. Totales! Eta jaritzen ni, inteligente, nire motxilitarekin, tipo Dora. Ni nire eta horrekoak inteligente, ni motxilita. Eta, nada. Hostia. Jan zuen Eta mundu lurra. guztia, nire Egun begira, horretan tenía ganas de comerse al mundo. me lo comí, literalmente. Me lo comí, literalmente. Eso la risa. Seguro? Janariekin, rollo. Ja. Ez dakit, no? Zer da? Ze janarioa? Bai. Ze janarioa? Garagardoa nor da? Bai, eta esan genuen garagardoa. Bueno, hori beste batera metzik. Bai. Porque hau da, Baina hasiera. hori izan zen, arratsale baten hasierarik okerrena. Bai. Gero bileran ez nintzen zentratu. Claro, Baterez. egon ziela, claro. Ez que Barrezka. tipak esan zian zegoela super nekatuta, Oso eta nekatuta. harrapatu nuen eduten zuku bat, posartu kafe bat, amortz, hori gabe esan behar dizut. Baina ez, osea, hartu nuten pilo bat kafe, norretan. Ez dituen kafe gehiago hartu. Hasiera txar bat da, azten duzunan eguna kafe gabe. Ez que nik ez dut hartzen kaferik. Ebakirik gabe. Baina egia da, Ebakia. Lehenengo Egia da. orduan ebaki. Nik ez dut kaferik hartzen, eta horregatik ni egun guztiak, bueno, ni egun guztien hasierak dira oso tragikoak. Hartzen duzulako limoizko akuariusa. Ez, hori egunen hasiera. Bai. Hori domeketan. Bai. Total, ez. Eta hori, pues ni, esnatzen naiz, joaten naiz praktiketara, eta heltzen Ara, naiz, ja. osea, timbrak jotzen du, eta ja nago nekatuta. Da, rollo, da super psikologikoa nekea be bai, Porque ni nago ondo humoretsu, gaur bai, gaur jango dut eguna, gaur. Heltzen naiz praktiketara, eta da, kafea? Se te pasa, bai. Bueno, pues, es que kafea nago oso gain baloratuta. Bai. Bai, nire ustez bai. Zaporea, osea, eske Bai, hartzen zaporea nauzu niri efektuagatik, gustatzen bale, zait. baina eske zaporea... Zaporea, nire gustatzen. nik zait. zaporea- Me encanta. A mí me encanta. Muy Cafés de Baina especialidad. Café bueno, en plan, en tacita. Fricaza. Claro, etorri zineten Frikada. nire Claro, herrira, zuetxea. saqueasteis mi país, eraman zenuten Yo kakao... no, a mí no me mires. Kakao. Bai. A mí no me mires, nire irira, o sea, nire herrira bakarrik area iritsi da. Hostiak, ez da bit. Gameluak. Dromedariak dira, de hecho, zuzendu barnuen lehen esan dakoa. Ez dira gameluak dromedariak dira. Baina. Sigaz, datu bat.
hasieraren bat gehiago. Pilo bat, hasiera, pues dena, hasiera, Uda espazio hasiera. berri. Uda hasiera. Lleno de, utopia bat da. Bai. uda Total. hasiera. Bai, porque Egingo beti du zegoen tau, no sé qué. Eta mundu guztia Egingo nahi du duela. plan Bai. udalekuetan, Eta no sé kirola? qué. Kirola udan, mundu guztia, eski joango gara mendira egunero, ingo dugu korrika, ingo dugu... Ez da egia. Non gelditu dira. Gauza promesa bat. guzti horiek. Gauza bat, Porque promesa nik ez dut gelditzen dira, Osea- lehenengo juergak hasten dituzunean, heltzen da lesaka, eta dira, 3 egun juerga, eta ja San ez duzune Ferminak jarraitu. bitarte, eske oso larria iruditzen zait, baina eske... Hasten zara San Ferminekin, edo zein juerga, baina San Fermina ja, ya está. Eta hortik aurrera, esnatzen naiz goizeko 12etan, ez dakiz, Bo, nik esan behar dut, goiz esnatzen naizela udan. Bai. Baina Ni ez dut normalean esan, bai. paseo bat, sikiera, baina... A ber, nik igual beroagatik bai. Baina beti ditut, ja. Beroagatik, Ni ez. bestela ez. Baina ez dituzue lagun horiek. Aldaketa klimatikoak ez duenean nigan eraginik, me olvido. Ez dituzue lagunak udazten denean. Aurten egingo dugu hau eta hau jango gara oporretara ona, egingo dugu hau. Bai, eta ez plan hau. baduzu lagun, Eta gero, lagun ez- horiek eta ez gero- baduzu zarazu. hori Eta da. gero, ez Baina badiozuzuk ez- esaten ez duzu egiten. Eta ez direla betetzen. Ja. Zenbat aldiz joan zarete udan ondartzara zuen lagunekin de las 50 que han dicho. Ez dut behar ondart. Ja, nik ez da, osan egorrotu dut ondartza, de hecho. Baina, bueno, hori, lagunak esaten zuna, joango gara lau festivaletara, joango gara oporretan Mallorcara, egingo dugu... Ez dakit, Ez nengo que- jaietara. Ez dakit, no? Jaietara. Uda maieran, eske ez Eta daukat gezurra da. dirurik, eske... Zeren bueltatzen gara, non egiten dugu lo... Gero, dena da... arazoak dira. Hori, dena dira arazoak. Arazoak, Plan bat bai. egiteko. Ez que azkenen galditu naiz ezakin norekin, ez zait importa. Oporrak onena dela herrian. Bai, herrian. Herrian. Ez? Abuztuan, eske abuztuan ezin dut. Ani, abuztuan inoiz dut naiz herrian egon, baina... Baina, bada espada esako dut, uda oso ondo dagoela herrian. Zeinetan markatu Saharan edo... Ez, Ez. ez, normalean abuztuan beti noa. Euskal Herritik kanpo. Ah, vale. Orokorrean, bai. Bai, ni Baina normalan ustaia ere. gustatzen zait herrian mantentzen. Ondo. Bueno, bani naiz friki bat udalekuena. Bai? Bagara. Bai, zu? Ez dut uste. Eta hori. Udalekuak beti ondo, bai. Bai. Eta udalekuen hasiera? Ai, Uf. eske a ber, nik uste Lanera persona da- zoazenean, Baina ez, ojo, ez, planean ez. Umetan? Bai, umetan. Umetan? Nik Ah, oso superrondo. gaizki pasa izan dut. Superrondo. Hasierak? ¿Qué dices? Bai, eske beti... Nik superondo. Nik ez, ni Bueno, es que lehenengo guna hasieran- beti, tipo, tú, eski, ¿qué haces? Eta beti Ja. izan naiz gainera bakarrik. Ni baita. En plan... Ni baitot lehenengo gunak bakarrik, tipo, no me Ja. hables. Baina ni nahi nuelako. Osa, heldu joan bakarrik ez Mi ez amiga. ezagutu inor eta... Malaka. Malaka. Bai, Hori bai nunca joan no. zela bakarrik. Hartu zita. Hartu eta eraman buelta. Hartu eta pasa, urrengora. Malaka ikusten bali magaituzu. Ai, agurtu. Idatzi komentarietan. Mala. En Bueno. fin. Udalekun hasiera eta amaiera, udalekun amaiera. nik Dira ere drama egiten bat. negar. Dira drama Beti. bat. Drama bat. Beti, Geratu behar jara, ez dakit. Pista, ez da gertatu. Pista, urtea, Bai. oza, udan behin geratu, eta gero ja, ikusten ma ditut kaletik, Bai. segite beho no me acuerdo. Ba, nik osta esautu, oza, gogoratzen. Nik mantetzen dut erlazioa oso gutxirekin. Bai. Oso. Totalmente. Baina oso. Totalmente. Y me la pela. Dilo. Ez dakit Sin más. hasierekin. Ez dizkizuete ematen beldur hasierak, orokorrean. Ez que niri gertatzen zait, emateit beldurra, nola esanduko dudan hau. Tipo, imaginatu, La julen incertidumbre. ezagutu, no? Eta hasiera boaze ongi, hasieran, gero emateit beldurra, gaizkia amaitzea, edo, igual, imaginatu banatu behar zarela en momentu dices, zertarako egin dut Osea, hasieraren trantzizio guzti hau. Ja. Ez Ematen baldin zu badauka beldurra, amaiera on bat edo. Vale, baina progreso jarrai- horrek. Progreso. Igual hasierak ez. Hori da, igual da gehiago korapilloa. Ez, Bueno, es que ez da egon porque behar. hasieran nik zalantzak izaten ditut. Tipo, Ja. lotuko nahi zain beste pertsona, no. Ez, Ja. nahiagut harremanik ez eukitzea hasiera Ja. batetik, ze gero, no? Ja. Zailagoa da kudeatzea. No sé. Ja. Por abrir otro melón. Ya que soy sandía. Barkatu nekea. Kar. Vale. Niri beldurra ez dakit, igual errespetua, hasierek. Beldurra ez dakit.
beti egongo dira zierak. Osea, bizitza da ziera konstante bat, ez? Eta aldaketa. Bai. Osea, hasierak... Ziera konstante bat ez dakit, baina hasierak beti daude, egunero. Bai. Eta hasierak... Bai, hasiera eman behar diozu egunari. Bestela? Hasier... Abaskaldu behar duzu eta zi behar zara jaten. Hasiera eman behar diozu. Claro, es que horrela azten baldin bagara. Eta hasi barzara arnasa hartzen, automatikamente. Ez aizteko. Vale, barkatu. Eta, bueno, arrazia dut. Baina, hori, Tiene beldurra razón. ez dakit. Errespetua. Ez que gehiago amaierek, ez que... Ez dakit, omateate perezapur bat. Betu dalako dramarekin, rollo... praktika bukatu. Beti da. Karrera bukatu. Bueno, karrera bukatu. Por favor. Toma. O sea... Bueno, baino... Bai, igual karrera... Bai, Bai, igual izango pena zen gehiago, mango bai. Osea, etapa, karrera, como te Etapa kitchen. Titulua euki ez. Hori da, gehiago etapa. Hori, porque etapa horren barruan sartzen da. Beti gara dramatikoak, beti dramatizatzen. Bai, osea, eske, bai. dramari gabe ez da garako. Hori egia da. Gara dramatikak. Bai. Gara dramatikak. Bai. Bueno, depende. Ni ba naiz, ni oso. Osea, bai eta ez Ni bai. depende zertan. Ni super dramática, osea, tipo, Eta me super encanta intensa ematea, eta super... Qué pereza. Ni oso dramática. Bueno, baukiko du ditugu Aurrekoan saio sortu zen. potenteak gure artean, orduan. Aurrekoan, ja, aprobat, izteko... Aurrekoan sartu zitzaigun bitxo bat, bale? Eta nik sortu nuen drama, kriston dramoia, total zera marigorringo bat. ¿Qué os parece? Dani, da gauzeko horri bat! Hortik egaka, Total, gelditu zen komunean, eta, marigorringo bat, kaixo lagun! En fin, hasierak. Eta amaierak, hori zen amaiera positibo bat, Me muero. En fin, bukaerak. Pasako gara... inguko jolatxo bat edo joko bat. En plan, Joko ja. bat, Joko bat. Jolas edo jolas. Jolas edo jol... Jolas edo jolas. Edo joko bat. Ez, Jolas, niko eman dut jolas aurre bat. karrera, jolas joko. Jolas. Joko jolas. Joko... Bueno, ez ditugu Bueno, gauza bai, ya guztu baterako. está. Da, hau da jolas bat. Jolas bat. Jolas, Porque ez dago irabazlerik. Hori da, ez dago leia. Hori da, ez dago Hori da. leia. Vale. Leia da jokoa. Bai. Bai. Hori da, bai. Eta Ba, saria, ez? Bai, baina hemen ez dago sari. Bai. Elkartxaretuko. El amor de nuestra gente. Vale, eta zein da jolasa? Vale, lotu behar ditugu, lau famatu hauek Zeintzuk? janari batekin. Vale. Direla, azteko, kiliki fresko. Ze janariarekin lotuko zenukete. Fideoekin. Ba! Fideoekin. Ez nago bat ere ados. Fideos con pollo. diría Ez yo. nago ados. Porque da tipo, no, porque da personas como con flow, no sé qué, unos fideitos. Tú sabes. Eta palillo txinekin. Es, Afrikako. es, con sus tenedores. Como buen blanco con su tenedor. Que no le vea yo con los palitos. Sin Es, apropiarse. Sin apropiarse, hori da. Nahi badu ikasi, palillak baino sin Ba, nire apropiarse. ustez, albondigak. Bai? Bai. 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 Eta gainera, bai. Ez dakit. Baina da Eta pertsona gainera, super salaiko, no? O sea, Bai, baina albondigak. kiliki fresko. Kiliki fresko. Nik uste dela kebab bat. Ja. De después de la Hori juerga. da tirar a lo fácil. Ez da A ver, tirar a lo fácil. Es tirar a lo fácil por la canción de Sure Kebab. Es tirar a lo fácil. Es- Pero hay Bai, da como si digo, es- okela. Es que eso Es, que no. Es que eso no vale. O sea, Okela. Vale, durum batekin. Esa con borreta, kebab. Esa con Eta zer Me da igual. Sopa bat. Ba, es que, o sea, fideos, voy a hacer, en plan, polchan. Rollo fideos, polchan. Ez da. Un yo te como con pollo. Con Un yo te como de pollo. Bai? Bai. Con pollo. Es que zuri gusta, imagina, Ez du zu gustatzen. prestatzen holan berotzen ura, eta bota, ez. Mientras hace un videoclip guapo. Itxaron 3 minutu bat. Egiten duen bitartean videoclip guapo bat, Bai. tipo... Ez dut uste. Bai. Eta zelan jango ditu, enrollatu talon, Baina... Edo, en plan, Eta izango Edo, litzateke enrollatuta. basearen zati bat, el ruidito. madre mía. Es que
el espejo. Bueno. Baina gongo zen sofan horrela. Eta botata, gazta. Ez duzu benetan ikusten kiliki horrela un sofá. Con su yate como. Eta hurrengoa, a ver. Vale, hurrengoa da itziar ituño. Ensalada bat. Una ensalada bien alineada, bien hecha. En plan, la mejor ensalada. Ni ustez da... Sepia. Da lubina bat. Bai. Da lubina bat. Lubina al horno, en plan... Bai, patatekin. Pero bien hecha, Oh, son plato con de las bien. patatas. Plato de bien. Ez ez gustatzen materes patatas banadera. Super... Eta gainera jaten tipo... Odio, no con speak clase, it. rollo. Hau Bai. Bai. Nik uste dela un cocido de la abuela. Zen Da, daiteke. bai. Dilista batzuk, bai. En plan, unos buenos garbanzos. No, le pega bagarrunada. Bai, Bai, le pega... Alubiada. herriko jaietan Bai, dakit alubiada. bat egin bar dela. Total. Algo ban egiten nahi da bada. Ja. Baina ezke getxokoa zara, ez? Hori beste baterako txiko dugu. Baina nik uste dela zerbait horrela en plan etxeko. Bai. De baserri. Eta beroa. Bai, como de baserri, en plan. Vale. Bai. Hurrengo da, Olain Ziarte. Ai, Olaia. Maite dugu Olaia Maite iziar. Ez que dugu. nik Olaia, Maite da. nire ustez, Maite da. Olaia da pertsona super simplea. Orduan nire ustez da, a ber, zer? Barkatu, ari gire esaten Olaia iziarte maite dugu. Ratismo. Arrazakeria. Olaia. Nire ustez da, hain simple, a ber, hain simple, lotzu dala, tipo, jaietako bokata simple bat. Ez, bai. Pobre. Olaia da... Barkatu Olaia. Olaia da la comida que gusta. En plan, algo tan fácil de gustar. Macarrones con tomate. Eso es una macarrones con tomate porque es tan simple, pero gusta. Es como perfecto. Bai. Bai. Edo Fans de txutxeak. Es que En plan, nasgo limonas. Nik esango nuke makarroiak, ere bai. Bai. Makarroiak. Apuntau que da Eta Olaia. punto. Eta, bukatzeko, peio reparaz. Atún. Atún de lata. Atún en plan en lata, en su aceite. Marca Eroski edo. Guapara. No, atún en lata porque con suerte nunca sabes por dónde va a salir. Ya. Abres la lata y pello. Bai. Bai. Ez dakit, pello ez dakit. Buah, es que no este da chistorra. Da fuetazo. Chistorra Fuetazo. edo. A ver. Ez dakit. Historia, bueno, kontatu da lehen Juleneri. Baina, ez dakit bera konturatu den, noiz baite edo ez. Baina, Nabarituko zuen. ez dakit lanketan edo. A ver, zer esango duzu, Kontu, o sea, Em, gogoratu kamera batzuen pues, artean gaudela, vale? Ez du importa. Atortxu, nehatzesetan eta horrela, berak, badakizu geisten dela, kontzertuan zer, ez dakizu abesti kantatzera. Eta, pues, sin más, eta, sin más, pues, eramaten zu janaria festietara, no sé qué, total. Geisten denean, galdakoko batzuk, pues, ematen dute fuetarekin, en plan, oinetan, en plan, peio, fuetazo. Bai, sin más, Ez dakit zer kematian pena gehiago fuetak edo... Edo fuetak. Niri fuetak. Zizpakoek ulertuko dute, la verdad. Vale. Zizpakoek. Nire ustez Iparraldeko... Da. Nire ustez da, edo chorizoa, edo... Nik atuna. Edo- Zalantzari gabe. Embutido, Atún. embutido. Bai, es que Es un bai. atún. Embutido. Embutido, totalmente. Embutido edo, bai. Sí, nire defentsan esan behar dut, osea, ez dut jarraitzen, peio reparaz. Orduan ez dakit. Osea, beste hirurak bai. Ez que bai izan daiteke bokata guarro bat. Tipo, bi hotz Tres batean, salsas. Ez? Amasei, en plan, bocadillo. Edo, bueno, hori. Bueno, Esan aldiegu ikusten bali madute, que nos digan que comida son. Hori da, Hori bai. Osea, esan bar dute. Mesedez, Hori da. konfirmatu, bale? Kiliki, itziar, Aber, Olaia, asmatu peio, dugun. konfirmatu asmatu Ez que, dugun, edo gertu ibili garen. bai da paella bat. Bai, osea, zerbait errikoia, ez? Bai. Paella hon bat. Valenciano. Zuen erantzunaren zain gaude. Bai. Eta, honekin bukatu dugu gaurko podcasta, lehenengoa, hasiera. Así que, hori, horrelako gehiago ikusteko, arpidetu klakera, eta hemen egongo gara gehiagotan. Eskerrik asko, eta horrengo arte. Inclusive. Gure
Gure garaian.